Bueno, hemen gaude berriro, ongi etorriak guztiok. Unai Pascual García da Silva ikerlaria handia duka gorain. Denak ere ikerlariak eta denak handiak, baina, bueno. Bera Gasteiztarra, orain Ikerbasque Research ikerketa irekaslea, 2011-tik. BSIRU, Basque Center for Climate Change edo Klima Aldaketaren Euskal Zentroan. Ba, hogei urte baino gehiagoko esperientzia duen ekonomilari ekologikoa eta gizarte zientziak eta natura zientziak lotzen saiatzen dena, sistema sozioekologiko konplexuak ulertzeko. Ingurumen aldaketa globalaren, ekonomiaren eta gizarte auzien arteko loturak ba, aztertzen ditu, beti ere iraunkortasunaren zientziaren ba, esparrutik. Mundu mailako disiplinarteko zientzialaria aipatuenen zerrendetan ageri da. 20 doktorego tesi baino gehiago zuzendu dituzu? Interneten agertzen den informazioa. Eta bakarrik 2023an nik ikusi dut 20 artikulu, baino gehiago argitaratu dituzula. Zorionak, bueno, hainbeste lan egongo da horren atzetik, bai? Bereziki, ba, gonbidatua izan da, uda honetan, Natxo Galdizkarian, ba, argitaratutako lanen batek zerpentsa ugari eman duelako, eta horretaz arituko zaigu, orduan, ba, gorko izenburu bezala hitz egingo diguna, naturaren balioaren aniztasuna, aukerak eta erronkak. Ba, zurea ditza. Ba, eskerrik asko. Bueno, jarriko eta horretan roinutuko. Bueno, eskerrik asko, gaina, Gasteiztar euskalduna izan da, plazerra handia zuekin ba, denboratxo hau partekatzea, eta gero, bueno, tailerretan parte hartzeko ere gogoarekin. Bueno, ekonomilaria naiz jatorriz. Gero, orain galdetuko baliate zer zean, esan nuke ezakit zer nahi zen. Eta ekonomilaria ez dut uste nahi zenik. Hori bai, nire motxilan ekonomia zakua edo badaukat, badaude hainbat gauza, eta baino, bueno, ba, normalean ja ikerketan ba, hainbat lerro zeharkatzen ditugu eta ikasten joaten gara, eta, bueno, bai, bueno, parrokia polita da, parrokiaz eta katekesiaz jarraituko dugu. Eta, bueno, ba, naturen balioa, ez? Bueno, hau da nire arloetako bat, piskat, naturen balioak zeintzuk diren, eta nik nire kogaratzen dut, Erresuma Batuan 15 urtez izan nintzen, eta egiten nituen balorazio ekonomikoak, naturaren balorazio ekonomikoak, jakinda noraino egin behar diren, non dauden mugak, arrazionalki pentsatuta, natura oso kontzeptu komplexua delako. Bai, itzein dezakegu uraz, bianistasunaz, eta, baina, klaro, partikularidade asko dauzkate alako gaiek, ez? Orduan, abiez, bianistasunaren balorea zein den jakitea batzutan balio ekonomikoa, balio ekonomikoa jaitea zein den, ba, bueno, hor eztabaida asko dago. Noraino erabilitzazkegu metodologia ekonomikoak bianistasuna balioztatzeko orduan. Nik uste dut gauza batzuk egin daitezkela eta beste gauza batzuk ez. Bai? Eta jakin behar dugu non jarri muga. Bai? Hori ez badin badakigu muga non jarri, zen metodo erabili eta noraino izan daitezken erabilgarriak arrisku handiak sortu ditzazkigulako. Bai? Eta bueno, ba, balio ekonomikoetaz haratago, ba, beste balio kontzeptu batzuk lantzen aritu naiz, ba, nazioarteko lagun askorekin. Eta, bueno, ba, pixkat honetaz hitz egingo dut, komentatu ez duela Nature aldizkarian, ba, guztu honetan, ba, artikulu potolo bat argitaratu genuen, tokatu zitzaidan pixkat horren, koordinatzaile izatea, eta horretaz pixkat hitz egin nahiko nuke. Baino, baita ere, ez dakit, prentxan agertu zen, bueno, ba, norbait klima aldaketa hitz egingo du, eta zen, jo, ba, islariak ikusi nituen, igual, hau ni izango naiz, orduan, klima aldaketaz ere zerbait esango dut, agian espektatibak ere hortze delako, ez? Baino, klima krisia zaratago joan nahi dut, bai? Baino, klima krisia zaziko gara. Orduan, beti grafiko batek edo irudi batek izugarrizko potentzia izan dezake. Segurazki zuetako askok alako argazki edo bideoa ikusita eukiko ez zue. Baino, hala ere, uste, ba, industria irautzai
iraultzatik ona ze gertatu den eta planeta nola berotzen ari den ikustea ustez oso importantea dela, eta bideo honek bakarrik 30 segundu irauten du, agian bi aldiz jarri dezakegu, bai? YouTubeen dago, hartu dezakezu eta erakutsi, jendeari erakutsi. Hori ikusiko duzue azkeneko 50 urteko gutxi gorabehera bataz besteko hartuta ze temperatura anomaliak dauden munduan, planetan. Eta ikusiko duzue, bueno, hainbat gauza ikusiko dituzue. Alde batetik, planetari termometroa jartzen diogunean, bataz besteko temperatura hitz egiten dugula, eta Pariseko akordioa, gradu terdi, agian bi gradu, ez dakigun noraino iritsiko garen, baina hori bataz bestekoa da. Bataz bestekoa importantea da, neurri indikadore bat bezala, baino ez da egokiena, jakiteko ba, munduaren hainbat lekuetan beroketa dinamikak oso ezberdinak direlako. Eta hori da lehenengo gauza ikusi beharko genuekena, edo ulertu, eta bigarrena, azelerazio puntuak. Bai? Beroketa ez da lineala, ez? Beroketaren dinamika azeleratzen ari da, eta ikusten ari gara, bueno, irakurtzen dugu, iaia hilabetero, errekorrak gainditzen ari garela, hilabetez hilabete eta urtez urte. Eta azkeneko 6 urteak izan dira datua dauzkagunetik beroenak, eta gainera orain El Niño datorrela eta beroago egingo, osea, temperatura handiago izango dela, eta baina bi gauza horiek, heterogenitatea, nun ari den mundua berotzen gehiago eta non gutxiago, bataz beste berotzen ari dela badakigu, asko gainera, baino azelerazio puntuak ere bai. Bai? Noiz hasten den beroketa azelerazio ematen, eta batez ere ikusiko dugu hemen azkeneko hamarkada eta piko, ia bi hamarkadan, zelako azelerazioa da gertatzen da. Eta ikusiko duzue, kolore laranja gorrizkekin, hori ba, bero temperatura anomalia horretan, ba, gradu bat Celsius dala laranja iluna egorria, bale? Osa, zerotik gora gradu bat. Bai, bueno, jarriko dut, hori 1880an, aber lortzen dudan internetera konektauta dau, bai, badoa. Eta guztizue leku batzuk ere pixkat ostu direla, bai, garai batzuetan. Osa, ja, 2000 urtean gaudea. Bueno, ikuste zu, ez da? Azkeneko garaia, azkeneko 10 urteak, 15 urteak, urtean izugarrizko azelerazio eman da. Hau da, ba, gaude azelerazio kontestu batetan, eta ez dakit hemen ondo ikusten den, baina, bueno, batez ere iparraldean, oza, iparraldeko hemisferioa asko berotzen ari da, izugarri, baino bataz beste iaia bia planeta guztia dakagu laranjas, bai? Osea, 0,5etik gradu batera eta leku batzuetan gradu terdi eta eta Europan ja 2 gradu baino gehiagoko beroketa daukagu. Ordun 2 gradu baino gehiagoko beroketa industria erautza hasi zenetik, bai? Eta hori Europan. Claro, guk uste genuen Europarrok klima aldaketa oso, bueno, etorkizunean agertuko zela, osea, bere ondorioak, eta baita ere, bueno, ba, herri txiroetan ere eragin handiena izango luken, zuken efektu bat izango zela, ez? Eta hori ere egia da, eh? Baino, gure etxera begira, ez, osea, uste genuen, kanpoko albo kalte bat izango zela, guri ez hitzaigula tokatuko, hainbeste, eta ez da horrela. Europan ere izugarriari da honditzen temperatura, modu oso azeleratuan, eta ikusten ari gara ze gertatzen ari den Europan ere bai, ez? Alemanian, izugarrizko bueno, prezipitazio episodio oso bereziak, baino lehorteak, mediterraneoan, eta bar, luze bat. Bai? Orduan, pixka bat, mentalki, kognitiboki, pixka taldatzeko, hau ez dela hirugarren munduan gehien eragingo duen gauza bat, erlatiboki segurazki bai, baina modu absolutuan ere bai, Europa
ipar hemisferioan eta Errusian, Siberian eta izugarrizko eragina izango duena. Bai. Honekin ez dut esan nahi, errepikatu nahi dut berriro, kakotxen artean berriz jarriko hirugarren mundu horretan eraginak handiagoak izango ez direnik, erlatiboki noski izango direla. Bai. Egunkarietan halako izen titularrak eta gero eta maizago ikuste ditugu, ohitzen nahi gea, normalizatzen ari gara hau, esan ez, bueno, ba, honek badirudi atzera bueltarik ez daukala, egia da klimaren inertzia oso potentea dela, gaur egun CO2 emisioak edituko bagenitu ere, klima sistema dauka bere inertzia propioa eta planeta berotzen jarraituko dela, bai? Halare, ja zientzialariak ari dira esaten, 1,5 gradukoa, hau, segurazki hamarkada honetan ja gaindituko dugula errez, eta Pariseko 2015eko Pariseko akordeak esan dizuen, aber, mendearen bukarerako ez deun pasatzen langa hori, bai? Edo, bueno, gutxienez bi gradutakoa. Bi gradutakoa ere, pasako degula, gauzak horrela baldin badoaz, gauzak errotik aldatzen ez baldin baditugu. Gure ekonomia eredua, gizarte eredua, baino hemen ekonomia ereduaz hitz egiten ari gara, kontsumo ereduaz, ekoizpen ereduaz, merkataritza ereduaz, hori errotik aldatzen ez baldin badugu, uste 2,7 gradutara, mendearen bukarako 2,7ko langa erraz pasatuko dela. Bai? Hori badakigu. Hemen gaude orain, hau da iraileko, orain dela hilabete batetako argazkia. Egia da El Niñoko efektua daukagula hor ere bai, horrek badauka influentzia badaukala, baino 1,5 graduak ja pasa ditu hilabete batetan. Pariseko akordioak jarritako langa hori, langa normalean ulertu behar da urteko bataz bestekoa izan behar dela temperatura igoera. Ez momentu puntual batetan, hilabete batetan edo egun batetan. Bai? Baino, badakigu, hemendik gutxira, urtearen bataz besteko temperatura anomalia 1,5 gradutako hori langa hori izango dela edo pasako dugula. Oso gertu daukagu. Hau ez da mendearen bukarerako proiektzio bat. Hemen dago, ate joka dago. Bai? Bueno, eta ze gertatu da, bueno, ba, hirugarren hamarkadatik ona, ez? Bueno, ba, bigarren gudate mundiala eta gero, bueno, ba, keynesianismo politika potenteak izan genituen Europan batez ere, baina, bueno, azkuntzaren mugak, 70. hamarkadan, ja zientzialariak, hasi ziren, bueno, azkuntzaren mugak badaudela, eta ideia hauekin, ez? Eta hori ikusi genuen, bueno, hemen jartzen ari zena da, sektore energetikoen ondorioz gertatzen ari diren CO2 emisioak, bale? Hor, hau da grafikoa, hau, leku ezberdinetan ikusiko zenuten. Eta hazkuntza eta gorakada garaiak nik jarri ditut horrela nahiko modu arbitrarioan, bai? Nahiko orokorrean. 80. hamarkadetik aurrera neoliberalismoaren garaian, bueno, ere garapen jasangarriaren kontzeptua hasten da, bueno, sortzen da, 1982an, eta normalizatzen dugu kontzeptu hori, baino emisioak gora eta gora doaz, neoliberalismo ekonomiko garai oso potente batetan. Globalizazio garaian izugarrizko igoera bat ematen da, claro, hazkuntza ekonomikoa gora doa mundu mailan, ez bakarrik Europan edo Euskal Herrian, edo mundu mailako hazkuntza ekonomikoa asko azeleratu egiten da, eta horrek badauka jatorri bat, erregai fosilen erabilera. Ezin da gure sistema honetan, ezin zea hasi erregai fosilak erabili gabe. Punto. Bai? Ingenieroak egongo dira hor, gauzak asmatzen eta, baino argazki potoloa, benetako argazkia da, hazkuntza ekonomikoa eta erregai fosilen erabileraren korrelazioa iaia perfektua dela. Bai? Gaur egun, eta azkeneko hamarkada luzetan. Hori ez da aldatu. Aldatzerako bidean omen ote gauden edo, ba, seguraski, bueno, zantzuak egon daitezke, eta agian bai, baina gaur egun hori ez da aldatu. Bai, egitura hori da. Eta, bueno, ba, azkeneko garai honetan, ematen du plato batetara goazela, emisioen hazkuntza ez dela hainbestekoa, baino ez
ez garari emisioak murrizten, bai? Oraindik azkeneko urtean, uste, 2022ko mundu mailako CO2 azkuntza uneko batekoa izan dela. Osea, ez gaude murrizten. Zein ditugu urtero dauzkagu goi gailurrak, kontzientziazioa herrialde askotan, baino gaur egun oraindik CO2 emisioak goraka doaz. Eta hau da paradoja bat. Osea, ezagutza daukagu, kontzientzia omen dugu, baino CO2 emisioak gora doaz mundu mailan. Ze ikusten dugu ere bai, bueno, ba, kapitalismoak baduzkala bere krisi rekurrenteak, egiturazko krisiak, hori inork ez ditula dudan jartzen, eta ba, 70. hamarkadako petrolaren bi krisietan ere ikusten ditu hor, ba, emisioak pixkat murrizten direla, baina oso azkar errekuperatzen direla emisioak. Bai? Hazkuntza ekonomikoa berriro hasten da, egiturak, oza, sistema oso erresilientea daukagu, erregai fosilen eskuragarritasuna erresa denean, eta birmoldatzen da sistema, normalidadera bueltatzen da, badak egu zer da normalidade bueltatzaren ideia, ez? Ba, oso askar bueltatzen za normalidadera, eta oso askar bueltatzen da sistema, badauka oso erresilientea da alde horretatik. Esaten ari naiz, hazkuntza ekonomiko globalaren aldetik, eh? Ez naiz ari leku puntualetan segertatzen ari den, hortaz gero hitz egin dezakegu, Euskal Herrian segertatzen ari den. Gero, laurogeita hamabiko mundu mailako finantza krisia ere egon zen, berriro ikusten dugu, eh? Hor langabezia eta altabar gertatu zian, baina plok, emisioak, hortik urte betera, bi urtetara, berriro jarraitzute bere joera. 2008ko krisian, berdin. Osea, hau errepikatzen den patroi bat da. Bai? Eta 2000, eta, bueno, eta COVID garaian, ba, gogoratzen dugu oso ondo, ez? 2019an, 2020 bitartean, 1,7%an murriztu ziren emisioak, izugarri. Claro, mundua gelditu zen. Objetiboki, China ezik, China iaia atzan gelditu, oso gutxi gelditu zen, baino urte betean, edo bi urtetan, pum, bueltatu ginen lehengoko patroira. Eta hor, gogoratzen baduzue, atera genuen, ekonomia ekologikoaren inguruan Euskal Herriko gogoeta bat eta ehundaka eta ehundaka akademikok eta sinatu genuen manifestu hori. Esanez, orain da momentua berpentsatzeko Euskal Herrian zen olako askuntza eredua nahi dugun, zer hazi behar den, zer desazi behar den. Bai? Orain daukagu momentu. Eta gainera, eske jendeak hori nahi zuen entzun. Zaintzaren ekonomia eta bar hori zan momentua. Bai? Eta bueno, ba, Euskal Herriko zazpi probintzietako hainbat eta hainbat akademikok hori sinatu zuten. Sinatu genuen. Zer gertatu da? Ezer. Bai? Ezer, kasurik ez. Ez da zabaldu ere ez. Uste genuen izan zitekela gutxienez eztabaida hau errotzeko nolabait gizartean ez genuen lortu. Bai? Ez, eta objetiboki uste dut ez dugula lortu. Igual modu oso konkretuetan, leku ezberdinetan, eragina izan du, baino nahi genuen horrela zaplasteko bat eman, pum, pixkat zaplasteko zentzonean, ba, ezan lortu ez. Normalidadera bueltatzeko horren besteko goa zeukan jendeak, hori alde batera utzi zuela eta jarraitu, bueno, sistema jarraitzen duela, kontsumo patroiak eta ekoizpen patroiak berdin. Bueno, hori ikusten duzue garai berdinean, hori lehen ikusi dugun argazki berdina, grisez hori sektore energetikoak bultzatutako emisioen gorakada eta horiz lurraren eraldaketaren erabileraren gatik sortzen diren emisioak, hau da, basoen deuseztapena, nekazaritza ereduaren gatik, eta hainbat gauza gertatzen lurrarekin, eta hor badago, ez jakintasuna handiago bat, askoz ere zailagoa delako neurtzea ze erlazio daukan lurraren erabilera eta CO2aren emisioak. Ben, normal izaten da, emisio guztien 10%a lurraren erabilatik dator. Eta hor behian ikuste zue non metatzen dan CO2a, ez? Ba, batez ere atmosferan, baina ozeanoetan ere bai, ozeanoan gero eta metatze handiago dago, CO2aren metatze handiago dago, eta horrek ere
ozeanoen ekosistemetan izugarrizko eragina izaten ari da. Bai, azidifikazioa eta horretaz ez du hitz egiten. Badirudi gu, gehala, lurreko animaliak, ja, baino eski ozeanoak, eta ozeanoan gertatzen diren ekosistema horietan gertatzen diren gauza guztiek eragina daukate momenturen batetan eragina, osea, kateatuta gaude, ozeanoari kateatuta gaude ere bai, ez. Baina hortaz ez dugu hitz egiten. Eta ona ez naiz etorri hortaz hitz egiten, gainean ni ez naiz hortan aditua. Baino hor gabezia handi badaukagu. Ozeanoa dira luxe planetaren hiru laurdenak edo eta hortaz ez dugu hitz egiten. Ze gertatzen da ozeanoan ez dugu hitz egiten. Baino horrek eragina daukala, bai, badauka. Ze erregai fosil erabiltzen ari garen? Bueno, ba, mundu mailan, oraindik ikatza gora eta gora doa, Estatu Batuetan eta Europan hori berakada egonda azkeneko urteetan, baina orain Ukrainiako gerrarekin eta berriro gora doa. Petrolea gora eta gora doa, gasa izugarri handitzen ari da, erregai fosil estrategikoena izatea segurazki bilakatuko da. Eta gero hemen ez da agertzen, baino porlana ez da erregai fosil bat, baino horrek sortzen duen emisioak, industria horrek sortzen duen emisioak kontabilizatzen dira ere bai, bai. Eta hemen ez jarri energia berriztagarrien igoera, badago igoera esponentzial bat, baino grafikan oso oso behian daude. I grekoaren abstisa horretan egongo lirateke zentimetro batera daude oraindik. Osea, konparatu zenbat erregai fosil erabiltzen dugun oso anekdotikoa da oraindik mundu mailan. Asko hitz egiten dugu askuntza horretaz, badago askuntza esponentzial bat, energia iturri hoien hoiek aztertuko bagenitu, baina oraindik oso oso urruti gaude eskala honetan ze beste erregai fosil erabiltzen ditugunaren konparatzerakoan, ezta? Eta ze gertatzen ari da ere bai, eta nik uste hau eztabaida oso importantea Euskal Herrian ere bai, inbertsioak behar direla, energia berriztagarrietan, baino mundu mailan ez gaude ordezkatzen. Osea, energia berriztagarriak ez dira ari erregai fosilak ordezkatzen. Ari dira mixaren sartzen, bai? Gehitzen, gehigarriak dira. Gero eta energi iturri gehiago dauzkagu eta gero eta energi kopuru handiago erabiltzen ari gara gure metabolismo ekonomikorako, baino ez da ordezkapen bat. Ez du ordezkapenik ikusten. Edo baldin badago oso txikia da. Bai. Oraindik. Etorriko den edo ez? Ez dakigu. Oraindik hori ez da argi ikusten. Bueno, eta hau da azkeneko jabetan, asteetan The Guardianen agertzen diren halako titularrak, ez da? Tontorrean gaude, ikusi baldin bat zua, azkeneko 60. hamarkadetik ona COVID-a eta gero berriro rebote efektua izan dugu, normalidade horretara bueltatu gara, patroi normal horretara bueltatu gara, eta orain, eta tontorrean gaude, emisioen tontorrean, oraindik gorakagoaz, bai? Eta Nazioarteko Energia Erakundeak esaten du, bueno, plato batetara iristen ari garela, baino platoa da 1 bateko igoera. Ez da 0ko igoera, da oraindik igotzen ari garela, baino ez aurreko hamarkadetan bezain beste. Baino atmosferari 5 sola zaio, hori. Atmosferan eta ozeanoetan eta lurran ekosistemetan oraindik metatzen ari da CO2 hori, osea, estoka honditzen ari da. Igual ez aurreko erritmo beretsuan, baino jarraitzen dugu metatzen. Eta horrek, claro, ere konturatu eta ekonomilariak izan da, badakigu, azkuntza ekonomikoa esponentziala dela, oza, dinamika esponentziala direla, ez direla linealak, eta horre, eta demografikoki ere dinamikak esponentziala direla, eta gizartean ikuset, parte handi bat konturatu da, COVID garaian, goratzen dugu R parametroa, ez? Batetik gora baldin badago esan nahi du esponentziala dela eta askoz ere aukera gehiago dagoela pertsona batek pertsona bat baino gehiago kutsatzea. Eta hor sartzen gara dinamika esponentzialetan epidemiologia hori da. Horregatik da ere hain zaila, ez? Egiteken zaigu hain zaila sistema kontrolatzea dinamikak esponentziala direnean eskuetatik ies egiten direlako. Bai? Eta hori ari da gertatzen oraindik askuntza ekonomikoaren patroia eta beroketaren patroia 1 bata, bai, baina 1 bata aurrekoarekin konparatuz. Osea, hau ez da igoera lineal bat.
Hau da, oraindik ari gara igoera esponentzialetaz hitz egiten. Eta hori da, hor dakago arazoa, horregatik azkeneko urtetako azelerazioa. Noski, zer da dinamika esponentzial bat, azelerazioa ez baldin bada. Bai? Baina jendeari hori oso zaila egiten zaio ulertzea. Normalean gure egunerakotasunan ez dauzkagulako adibide esponentzialak. Bai? Eta gure prospektiba, pertsonak egiten ditugun gure prospektiba, gure familietan, eta oso linealak jarraitzen dutelako izaten. Horrela ulertzen dugu mundua. Eta hori da, daukagun gabezi oso importante bat. Eta nik uste, ekonomilariok ondo ulertzen dugula, zer deian dinamika esponentzialak, horretan, nik uste, atentzio gehiago jarri behar dugula horrelako gaia komunikatzerako orduan. Hazkuntza ekonomikoa zer esan nahi duen, hazkuntza demografikoak zer esan nahi duen, eta baliabideen urritasunaren ondorioa zein da, edo klima aldaketaren ondorioa zein da, horrelako dinamika esponentziala dauzkagunean. Beraz, 2015ean sortu zen optimismo hori, ba, oso zalantzan jarri behar dugu. Bai? Nik uste, Iñaki beti esaten du, ez? Eskortasun positiboa edo aktiboa, edo ez dakit eskortasun aktiboa izan behar den, seguraski bai, baino irudia hau ez da benetakoa, hau fikzioa da. 2015ean akordioa lortu zuteneko irriparre horiek ez lirateke gaur gertatuko. Bai? Bueno, hemen esaten dute, promesak promesak dira eta promesak beteko badira, herrialde guztien promesak, ze herrialde guztiek etxeko lan batzu dauzkate Pariseko akordioa sinatuta gero. Voluntarioak dira, bai? Baina, bueno, herrialde guztiek jartze dute zeintzuk izango diren beren etxeko lanak, ba, irurtero, eula urtero, zein guten, ba, gazen izurketa murrizteko, eta bar. Hoie kontutan hartuko bagenitu ere, promesak, hitzak, hitzak dira, eh? Oraindik mendearen bukarerako ia bi gradutako langa pasako genuke, bai? Promesak. Ekintzak begiratuko bagenitu, ez? Promesatik ekintzetara ikusten baldin badugu ze herrialdeak zer egiten ari dira eta zer egiteko prestatzen ari diren, ia 3 gradutako langara pasatzeko aukera handia daude. 1,5 gradutatik 2 gradutara pasatzeko tarte hori, ematen bakarrik 0,5 gradu direla, gutxi dela. Baina gogoratu, hau ez dela igoera, osea, efektuak ez dira linealak, esponentzialak direla, bai? Eta dinamika esponentzialaren tarte batetan 0,5 graduaren igoera horrek izugarrizko eragina aukiko luke mundu mailan, bai? Ja, jadanik pairatzen ari ditugun ondorioak erlatibo txikiak, oso txikiak izango dira 2 gradutako langa pasa ezkero, osea, konparaketa egingo bagenu. Nahiko lazgarriak. Eta Pariseko akordioa horretara heltzeko azkeneko urteetan eman zen eztabaida zientifiko oso potente bat izan zen, langa gradu bat edo bat terdi izan beharko litzateken o 2 gradu. Bai? Eta hau erabaki politiko bat izan zen. Zientzilari askok eta askok izan duzuten gradu batetik pasatzea ja izugarrizko eragina izango lukela mundu mailan, arlo guztietan. 2 gradutakoa ja, bueno, casi impensable, zenolako ondorioak, 3 gradu ja, oza, kataklismo bat, litzatekela. Eta orduan politikoki, adostu zuten 1,5, baina 1,5 ez da eremu ziurra, esango nuke. Ez du esan nahi, hortik bera ondo biziko garenik. Ez, hortik bera ez gea ondo biziko. Eta urrengo belaunaldiak ere ez dira ondo biziko. Bai, baina hori erabaki politiko bat izan da, eta 1,5-ekoa lehen esan dugun bezala ez da erdatuko. Ekonomia ez da bakarrik hazkuntza, badakigu, ez? Bada ere nola banatzen dan aberastasuna eta barrez, baina baita ere nola banatzen ari diren emisioak. Nork sortzen ditu emisioak? Denok, bai, denok, baina egin modu eta kantitate oso ezberdinetan. Eta hemen ikusten baldin behar mundu mailako euneko amar aberatzenek sortzen dute emisio guztien 40%-a baino gehiago. Bai, eta horrelako hainbat txosten dago. Orduan hemen ere aberastasunaren eta hazkuntza ekonomikoak nor sortzen duen eta non dago iturri hori, erregai fosilen erabilaren iturria, ere kontutan hartu behar dugu. Eta gure gizartean ere bai, gure gizartea ez da homogeneoa, aberastasuna
badago banatuta modu oso jakin batetan, eta horrek badauka ere zerikusia, Igor, zuk esan zu hori aixialdia, nola ulertzen degun, eta ze aukera dazkagun, eta horrek ere badauka gure egunerokotasunean zeobiaren isurketaren ezberdintasun propio bat, ezberdintasun egiturazko ezberdintasun bat. Bai. Egia da, eta hau eztabaidara ekarri dezakegu, politikan edo diskurtso hegemonikoa politikako ez hemen Euskal Herrian bakarri, baino orokorrean da eraginkortasuna, ez? Jarritu ezagun azten dauzkagun baliabideekin. Eta gure erantzukizuna individuala dela. Bakoitzak egin behar dula bere lana. Zaborra, garraio publiko arabili, eta hori da daukagun diskurtso hegemoniko potentena. Baina kolektiboaren eta egiturazko aldaketen inguruan ez dago eztabaidarik. Bai? Eta denok, bani, ez dakit zer egin dezake, bueno, ja, bai, birziklatzen den nire plastikoa, eta ja, hori da ekuazio guztiaren oso komplexu honen parte oso txiki bat, norbanakoaren erantzukizuna. Erantzukizunak beste alor batzuetan daude, egiturazko erantzukizuna daude. Ez da bakarrik emisioak oso modu ezberdinan daudela banatuta, erantzuleen aldetik, baizik eta nork pairatzen dituen ze lurraldetan pairatzen diren efektuak ere bai, lehen komentatu dugu. Hemen Lancet aldizkari famatuak ere ateratako artikulu batetik hartu dut hau, ba, goiko grafikoan agertzen da nortzu diren emisioen erantzule handienak, baina bekoan agertzen da nortzuk pairatzen dituzten osasun aldetik, batez ere, emisio hauen ondorioak, bai? Eta berriro ikusten dugu munduan hau oso gaizki dagoela banatuta. Oso gaizki, bai? Gaizki, ona gaizki, ideia normatiboak dira, baina denok ulertu dezakegu hau ez ekitaterik ez dagoela gai honetan ere, ez? Bai? Bueno, hau pasakoet. Bioaniztasunan ere, osea, klimata zaratago, ahaztu klima momentu batetan, bai? Bioaniztasun krisi oso sakon batetan gaude, oso azeleratuare bai, gero eta gehiago bioaniztasunaren edo biodibertsitatearen kontzeptuari zaigu agertzen komunikabideetan, orain dela mar urte inork ere ez zuen bioaniztasuna hitz egiten komunikabideetan, hasi gara, orain dela 20 urte klima aldaketaz hasi ginenean bezala. Oso izugarrizko atzerapenarekin, bai? Baina zientzia hor daukagu, ezagutza handia daukagu, badakigu zer gertatzen ari den, eta ez naiz honetan ez dut asko sakonduko, baino jatorria oso antzekoa da, egiturazko sistema ekonomiko bat. Klimaren krisia eta bioestesaren krisia oso lotuta daude, bata bestea ere elikatzen du, IPCC-ak eta IPBES erakundeek jadanik frogatutzat emate dituzte hainbat konexio klima eta bioestesaren dinamiken artean, baino ere badakigu, eta hau da ere erakunde hauek ere esaten ari direna, egiturazko arazoa dauzkagula, ekonomiak sortzen dituela, gure ekonomia ereduak sortzen dituela krisi hauen jatorrian daudela, o dagoela. Baina ez bakarrik bi hauek, jadanik badaude beste marko kontzeptual batzuk, esanez planetaren mugak, biofisikoak ari gara pasatzen, eta 9 alor identifikatu dira, bioaniztasuna, klima, nitrogenoa, eta hainbat muga, eta horietatik 5 ja pasadira. Eta azkenekoa ondorioztatu dena pasadela da, bueno, material, ezakiten etzen, material berriak edo kimikoak, plastikoek, eta dauzkaten, gure ekosistemetan, eta txertatzen ari garen kimikoak, guk, gizakiok, ari gara eraldatzen gure materialak, eta jartzen ditu gure ekosistemetan kimiko berriak edo beraien konposizio berrituak, horiek baduzkate noski osasunean hainbat eragin, baino ekosistemetan ere bai. Bueno,
badago konflikto sozioekologikoen atlas berri bat, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoak sortutakoa, oso oso importantea, ja 10 urte daramate honekin, Wikipedia antzeko bada, benetan sartu zaitezte, eta konflikto sozioekologikoren bat ezagutzen baldin baduzu, segurazki hor egongo da azalduta, deskribatuta, eta gero eta konflikto gehiago daude hemen txertatuta, eta honek esan nahi du azkenean, saiatzen ari garen zientziatik ere bai, ez? Ingurumena, ekonomia, gizartea, ez direla kajoi ezberdinak. Kognitiboki horrela ulertzen ditugu, baino gaizki ulertzen ditugu. Gauza guzti hauek interkonektatuta daude. Zeri deitzen diogu gizartea, zeri deitzen diogu ekonomia, eta zeri deitzen diogu natura, edo ingurumena, dira kontzeptu, guk sortutako kontzeptu batzuk. Ez dira neutralak, ez dira egiazkoak, segurazki, hemendik hainbat urtetara hori aldatuko da, eta hori nik uste dut, badela garaia sistema sozioekologikoetaz hitz egiteko. Sistema ekonomikoetaz haratago, sistema sozioekologikoetaz hitz egin beharko genuke, eta ekonomia da, sistema sozioekologiko hori baldintzatzen duen zerbait, harreman mota bat, edo arau mota bat. Bai? Bueno, bost minutu bakarri dauzkat, ez dakit, Partha Dasguptaren izena ezaguna egiten zaizuen, segurazki Nobel, ekonomiako Nobel saritua izango da, bueno, urren, ez dakit, urteren batetan, kinieletan beti dago, eta bera da ingurumen ekonomilari oso famatua. Indiarra da, baina Cambridgeen eman duia bere bizitza gehiena, irakasle bezala, eta oso ekonomilari neoklasikoa, baina ingurumen ekonomilaria da. Bai, eta berak ere esaten du, bere kolega edo bere kolega bere parrokia, munduko parrokia ekonomilariena, oraindik ez dagoela prest, bere, ez bere, oza, ingurumen ekonomilarien ideiak ere barneratzeko. Eta ingurumen ekonomia hitz egiten dudanean, batzuk jakingo duzue, badagoela hor zisma antzeko bat, dago ingurumen ekonomia eta ekonomia ekologikoa. Ekonomia ekologikoa heterodoxoa da, ingurumen ekonomia dago ekonomia neoklasikoaren baitan edo oso erlazionatuta. Bai? Ba, eta hau ingurumen ekonomialeria bada, baino, behingoz, konturatu dira ekonomia ekologikoak beti esan duen zerbait. Ekonomia dela biosferaren subsistema bat, bai? Ekonomia dela gizartearen subsistema bat, eta gizartea dela ingurumenaren subsistema bat. Eta hori orain arte ekonomia neoklasikoak ez du inoiz horrela kognitiboki edo kontzeptuaki ulertu. Horregatik hitz egiten du kanpo eraginetaz, externalidades, deitzen dan, como que externalidades? Non daude externalidade horiek? Nun? Osa, ulertuko bagenu sistema sozioekologikoa dena baldintzatuta dagoela eta interkonektatuta eta sistema sozioekonomikoa dagoela ingurumenaren edo naturan baitan ez daude externalidade hauek edo kanpo ondori hauek ez dira existitzen. Beste kontzeptu bat erabili beharko genuke. Eta, bueno, Partha Dasgupta bezalakoak, neoklasikoak izan direnak, azkenean, eta hau da bere azkeneko informea, 2021-2021 Erresuma Batuko gobernuak eskatuta, egin du bioaniztasunaren informe bat. Ekonomikoa, bai, bere ekonomilari bezala. Oso interesgarria da. Ekonomilari neoklasikoa izan da, ari da ekonomia ekologikoaren kontzeptuak eta markoak hartzen. Bai? Osa, ekonomia neoklasikoan ere ari dira aldaketa hau ematen, eta Partha da, ba, esponente bat. Berak, aberastasun inklusiboa hitz egiten du. Zer da aberastasuna ekonomialere bat entzat? Badakigu, da estoka. Bai? Ez da fluxu bat. Errenta da fluxu bat. Hori ez da aberastasuna. Jendeak ere gaizki erabiltzen ditu alako kontzeptuak. Bai? Aberastasuna da kapitala. Osa, zer daukagun, ze ondasun dauden. Bai? Eta orduan berak esaten du, neurtu behar duguna jasangarritasuna, iroenkortasuna ulertzeko direla, ez fluxuak, baizik, eta estokak. Kapital estokak. Eta berak, oso modu errezean, bueno, berak ez bera bakarri, baina. Bera izan da aintzindateriko bat, esaten du daukagu, ekoizutako kapitala, gure infrastrukturak, eta, eba? Daukagu gizarte kapitala, bai, hezkuntza, osasuna, eta daukagu kapital naturala. Eta hor, kapital naturala da ingurumena natur baliabideak eta. Noski, berak ere hitz egiten du kapital sozialaz, baina esaten du hori ez dela kapital, berak baduka bere
bere perspektiba eta eredua, eta esaten du ez dela ulertzen dula zer esan nahi duen, baino hori kanpo gelditu beharko litzatekeela, hori delako gure harremanen edo instituzionalizatzen den zerbait, baino beste modu batera ulertu beharko genukela. Halare, hori da beri deia. Eta guzti horrek sortzen dula, deitzen dena, aberastasun inklusiboa. Eta ikusten baldin badugu, azkeneko hamarkadetan segertatzen ari dan, mundu mailan ikusten dugu, eta hau dira bere datuak, eta txosten bat agertzen da, argitaratzen da urtero, hiru kapital hauen eraldaketa, eta nola ari diran aldatzen, eta erakusteko, ez? Ba, ekoiztutako kapitala gora doala etengabe, giza kapitala mantentzen dela hor nahiko egonkor, eta kapital naturala erortzen ari dela, ez? Eta hau ez da estok fizikoa, baizik, eta horren balioa, dolarretan, bai? Eta hor daude mineralak, hor daude basoak, hor daude hainbat eta hainbat beste natur baliabide, eta horiei prezio bat jartzen zaie, eta, klaro, prezioarena ere hor beste eztabaida bat dago, ekonomilaren artean, ze preziora bili, hori izan barden itzal prezio bat, edo izan bardan prezio nominal bat, merkatuak daukana, eta hor, baina hori ja, hor sartuko ginateke detaila asko. Bueno, kapital naturalekin segertatu da, azkeneko urteetan, bueno, ba, hau, mila behatzion da, segartzen du, laro geta marrez da, azkeneko irua markadetan, euneko geta marra erori dela, kapital naturaren balioa, bai? Zaila, eta barkatuko diazue, baina bost minutu lapurtuko izkizuet. Bai? Eta oda pixkat guk egindako lana, azkeneko bost urtetan egindako lanaren printza batzuk, bakarrik. Baina hemen dauzkazue, ba, bi irakur gai edo zerbait nahiko ondo azaltzen duena zer egin dugun. Da, oda, naturaren balioen txosten egin dugu. Bai? IPBS-ek eskatuta, IPBS da IPCC-aren arreba, ba, bionistasunaz eta naturaz arduratzen dena, IPCC-ak arduratzen da klimaz. Bai. Nazioarte mailako zientzia eta politikaren arteko horre elkarlan bata. Eta bueno, honen sintesi oraindik motza, oza, hau hor goian agertzen dena, da hori, laburpen bat, oso txosten potolo baten laburpen bat, eta oraindik demora eukiko ez bat zenute hori irakurtzeko, da kasuen Nature-reko artikuloa direla, ze, lau mila hitz, edo alako osa. Bueno, ze mezu bota ditugu eta politikari, oza, estatu, 140 estaturen ordezkariei plazaratutako mezuak, beraiek jaso eta onartu dituztenak. Hau da, honek daukan balioarekin, bale? Kakotxen artean, da, beraiek onartzen dutela, eta ados daudela honek esaten duenarekin. Bale? Bueno, ba, naturaren edo biodiversitatearen krisiaren kausak natura nola balioztatzen duen, nola baloratzen dugunaren erekin, horrekin daukala zer ikusia, hau da, ez dugula baloratzen, baloratu beharko genuken bezala. Ez neurrian, ez da moduan ere. Ez da kuantitatiboki, ez da kualitatiboki ere bai. Eta politika ekonomiko eta ingurumen politikak eta politika ekonomikoak eta bar oso balio mota estuari begiratzen diola naturaz hitz egiten dugunean eta balioetaz hitz egiten dugunean eta Donostiko filosofia departamentuan honetaz hitz egin nuen gonbidatu egin duten claro filosofo batentzat balioa zer den ez da ekonomilari batentzat daukan zer esan berdina. Bai? Zu, filosofiak izango bazinate, filosofoak balioa, ba, balio moralak, etikoak, eta balioaren kontzeptua, eta ekonomilari batena, balorea edo balioa, ez dauka zer ikusirik. Inakik izan du prezio eta balioa, baina ekonomilari bat entzat ere balioa zer den, prezioa ez baldin bada ere. Eskasiaren adierazle bat baldin bada ere, filosofo batentzako edo ekologo batentzako balioaren kontzeptuarekin konparatuz, ez dauka zerikusirik, baina zerikusirik ortogonalak dira. Osea, ez dago harremanik. Orduan, claro, balioetaz hitz egiterakoan ze balioetaz ari behar gara? Balio ekonomikoetaz, filosofikoetaz, moralaz,
balio ekologikoetaz, ze balio. Claro, esaten dugu, balio anistazuna handia dago. Osa, balio hitza trampatia da. Zek, bakoitzak erabili dezagun, nahi dugun, baina azkenean sartzen gara gure kajoian, eta gure kajoian balio hitza erabiltzen dugu, gure parrokian daudenekin hitzaiteko eta erabakiak hartzeko, baina eske beste kajoietan, edo beste parrokietan, modu ezberdinean aritzen dira, ez? Orduan, hau da, daukagun erronka handi bat, balio eta hitzaiterakoan naturaren balioaz, zertaz hitzaiten dugu. Bueno, ba, hor, artikulan oso ezaka denborarik, baina tipologia bat plazaratu dugu, balio eta zertaz ari garen ondu ulertzeko, ba, roseta aitza, litzateke, balio eta zitze, naturaren balio eta zitze diteko, eta balio espezifiko eta zitze ingo du minutu bat, baldin badare. Claro, balio espezifiko, dazkau balio orokorrak, ba, justizia, askatasuna, oparotasuna, hori dira, guk erabiltzen ditugun balio orokor batzuk, eta horiek gidatzen dute gure bizitza, bai? Horrek laguntzen digute, erabaki potoloak hartzen gure bizitzan, bai? Zer da, justua, zer ez, eta gero badude balio espezifikoak. Hau da, honek, bueno, baso, honi ze balio jarriko dio gure gizartean, edo urre mari honi, edo hoien balioa zein da. Gira gauza espezifikoak oso kontekstuala leku batetan, eta erreka bat, baso bat, mendi bat, paisaia bat, eta horri ditzen dugu balio espezifikoak. Eta hiru mota esperintze ditugu, bat, instrumentala, horre, nik behart erabiltzen dut basoa nire ongizaterako, basura, edo natur baliabide bat bezala, edo nire osasunerako ona delako, hor, zerbait, nire ongizatean efektu zuzena dauka. Eta hor, ekonomilariek, agian, saietuko dira balio bat jartzen, edo ez. Bai? Monetarioa, edo ez. Bai? Gero badaukagu balio intrinsikoa, edo berezko balioa, natura badauka bere balioa, gu existitu edo ez. Edo hori da, ja, kriston ez da filosofikoa. Zer, ja, ba, baina hori gure hori gure buruan sartzen ditugu zeintzen diran balioiek ere bai, intrinsekoak. Ja, hor sartzen gara balio moraletan batez ere, eta ja hasten gara hitz egiten naturak dauzkan eskubideetaz, herrialde ezberdinetan, ba, errekek edo ibaiek edo basoek edo Espainiako estatuan, mar menorrean, horre ja badauka eskubide bat, eman zaio eskubide bat, naturari, bai? Eta hor badu, horiek ez dira instrumentalak, horiek ez da balio instrumental bat. Nik ez dut natura hori erabiltzen nire ongizaterako. Natura hori, deitzen diogunari, horre badoka berezko balio bat horregatik defendatu behar da. Legalki edo beste modu batzutara. Eta gero dago beste balio bat, eta niretzatoa da, agian, ez garrantzitsuna, zeirurak dira oso garrantzitsuak, baina normalen hitz egiten ez den bat, baina denok oso ondo ezagutzen duguna. Oso intuitiboa dena. Eta honetaz, niri tokatzen zait, nahiko ikerketa egitea Euskal Herrian ere bai. Eta horri deitzen diogu harreman balioak. Eta kontzeptua oso interesgarria da, ze ez diogu jartzen balio bat basoari, edo paisai bati, edo baizik eta berarekiko daukagun erlazioari jartzen diogu balioa. Ze, klaro, balio guztiak dira harremanezkoak, beti egon behar da harreman bat gu eta beste horren artean balio bat sortzeko. Baina hau pixkat semantikatik aratago, esaten dugu, guk daukagun harremanari jartzen diogu balioa. Hau da, zein da Gernikako arbolaren balioa? Ez da balio instrumentala, ez da balio morala edo deontologikoa, da guk gure nortasunari begira, guk daukagu harreman bat kontzeptu horrekin. Zuhaitz konkretu horrekin, baina zuhaitz hori da kontzeptu bat. Eta kontzeptu, bueno, horrek sortzen du, ez dakit, identitatea, kulturala, historia, eta horrek, orduan, zuhaitz horreaka izugarrizko balioa euskaldunentzat. Bai? Baina ez da zuhaitz konkretu hori delako. Bai? Torri, horrein moztuko dugu. Orduan, kultura hitz egiten dugunean, nortasunaz, zaintzaz, hor daude balio batzuk, ez dira bakarrik instrumentalak, egon daitek instrumentazioarekin hor solaperen bat, ez dira moralak, dira beste motatako balio batzuk. Eta naturakiko horrelako balio pilo bat dauzkagu. Erlaziozko guk ezin dugu gure bizitza, gure nortasuna, gure izaera ulertu, naturarekiko daukagun erlaziorik gabe. Gu euskaldunak bezala, eta herrialde askotan, bakoitza norbanakoak eta gizarte bezala. Eta ekonomiak horri jartzen dion balioa da zero. Oso kualitatiboa delako, ezin dugulako kuantifikatu,
zin da barne produktu gordinean sartu, ez dakiz zer, hainbat ez dabe daude. Baina horrek egiten gaitu, bai? Euskarak egiten gaitu, bai? Noski, baina ere egiten gaitu naturarekiko dauzkagun harreman anitz pilo batek. Eta hori ez baldin badugu ulertzen, ekonomikoki balioztatzen ditzazki, balioztatu albaldin baditu gore aktibo natural pilo bat, horrek sortzen duena da, horrek islatzen duena da, guk naturarekin daukagun kontaktua. Kapital naturalarekin daukagun kontaktu fisiko bat, metabolismo ekonomikoaren barruan. Lehen gaia, sortu, ondakinak atera, hori da kontaktu bat. Baino ez da konexio bat. Eta kontaktu eta konexioaren artean, bi kontzeptuen artean, mundu bat dago. Unibertso bat separatzeitu bi kontzeptu horiek. Konexioa da beste gauza bat. Eta gu konektatuta gaude, eta mundu urbanoan gero eta gutxiago, naturarekiko. Eta hor daukagu krisi, balore krisia handiena, konexioaren gabezi horretan, ez? Konexioaren galtze horretan, harreman balioen galtze horretan. Gero eta gehiago instrumentalizatzen ari gara natura, utilitarismoaren filosofia horren baitan, eta gero eta konektibitate edo konexio murritzagoa edo kalitate gutxiagokoa sortzen ari gara naturarekiko. Eta hor dago, gure ustez, nire ustez, eta egin dugun lanaren ustez, balio krisiaren adierazpen bat, eta gure krisi soziekologikoaren oinarritako bat, haundinetako bat. Eskerrik asko nahi.